eta laugarren bikotea hartuko dugu, Azpeititik eta Bergaratik datoz. Azpeitiko Eneko Arbeo soinuarekin eta Bergarako Mireia Ibabe panderoarekin. Txalo bero bat eurentzat be. Nik egingo alegina, eskerrik asko Bergaraldeko frikitita alde fina, txikitxoena izanik ere, gozatu duzuek aduna, zuei esker orain daukat, aske izateko grina, txikitxoena izanik ere, gozatu duzuek aduna, zuei esker orain daukat, askea izateko grina. Thank you.